Arratsaldeon, crossover jaialdiko laugarren egunean gaude, gaur hemen Tabakaleran eta ikusle gonbidatua tartean nor eta elkarrezketatua Sara Zurza Eskisabel, musikaria, kantaria, telesailzale amorratua eta azkeneko hilabetetan joan den irailetik berrian ere astean bitan ikusentzunezkoen inguruko zutabe kritika idazten duena. Arratsaldeon, Sara Zumuz. Arratsaldeon urtzi esan dotazu. Ondo, hementxe dia crossoverren, ja, aurrera bagoaz. Eta ikusle gonbidatuan, nik uste askotan galdetzen diogula gonbidatuari pixkat denboran atzera joz, nostalgia puntu batekin, haurtzaroaz, eta haurtzaroan ze telebista eduki, ze telesail ikusten zuten gure gonbidatuek, eta zure kasuan, Sara, ze ikusten zen nun txikitan telebistan? Txikian nintzenean, gogoratzen dut, gure etxean betizu oso garrantzitsua izan zala, bertan azaltzen ziren telesaiak ikusten genituen. Gogoratzen dut, telesai euskaldunen artean, adibidez, Martin telesaiak izan zuela bere lekua gure etxean. Ez naiz oroitzen astero emititzen zuten atalen bazenik edo egunero, baino Martin telesaia, Martin familia, nire familiaren parte zela sentitu nuen. Hori oroitzapen artean daukat. Gero bazuden beste telesai batzuk, Goenkale, Hasiberriak, txiki ama marrazki bizidunak baita ere, ez? Baina esango nuke bereziki Martin telesaiak izan zuela bere lekua gure telebistan. Eta Martineko aktoren artean, ze batzuk oso ezagunak dira, ez dakit zein zen zure gogokoena Martinen? Oroitzen naiz, ni pixkat gazte eta errebelde izan nahi nuela, ez? Eta bertan, Aitziber Garmendiak bazukala pixka bat errol hori, ez, telesaian gogoratzen naiz barraren atzean, egoten zala beti pixkat arazoetan sartzen, eta bere pertsonaia asko gustatzen zitzaidan, eta horrez gain ere baita ere, Iban Garate maite mindutan nengoen. Urte horietan Iban Garatetaz, gaina betizun ere azaltzen zen. Eta gero, Elena Irureta, Jose Ramos Oroiz, denei behar bada telesaiagatik, kariño puntu hori hartu diet nire bizitza osoan. Aitziber gainera oso gaztea zen momentu hartan, eta gero ibilbide luzea egin du, telebistan, antzerkian, zinema zeo zer egin du, eta orain jakin dugunez duela gutxi Angel Alkainen fikzio berrian ere ari da, eta egunotan ere beste telesail batean ere ari da lanean. Beraz, Aitziberren lanakin gozatzeko aukera izango dugu hurrengo hilabetetan ere, ezta? Eta ilusio berezia egiten du, ez? Betidanik ezagutu dugun horrelako aktore puska bat bere ibilbidea hainona izateaz, eta naiz eta estatu mailan edo beste ekoizpen batzuetan ikustea zain, Euskal Herrian telesaiak edo edukia egiten jarraitzea, ez? Ondo, hala ere, haurtzaroa aipatu dugu, eta pixkat aurrera denboran, zure ibilbidean, unira adibidez, joan zinenean, eta internet eta holako kontuak eta jasi zirenean nola gogoratzen duzu telesailen kontsumoa unibertsitate garaian? Bida, egingot pixka bat unibertsitatera baino sartu aurreko lehenengo urteak, adolescentzia. Pixka bat hor, zurekin hitz egiten ari nintzenean lehenok, etorri zait burura, telesaiak telebistatik ikusi ondoren, de repente batean egon zala kanpoko edo atzerriko telesaiak gure inguruan jendea ikusten ari zen momentu bat, eta plataformak hasi baino lehenago egia da nik izan nuela, adibidez gaur egun ez nuke ikusiko telesai hori, baina Gossip Girl bezalako telesai estatu batuarrakin
izan nuela nire momentu nahiko potentea eta nahiko engantxe dute egon nintzela. Eta hori ikusteko adibidez, webgune batzuetan sartu behar ginela internet bidez, ez? Eta uste dut Game of Thrones ere horrela hasi nintzela ikusten, plataformetatik at. Baina, Modu legalean? bueno, webgune irekiak ziren. Webgune irekiak zen. Bai, horrela, naiz gogoratzen izena, baina bai, gola ikusten genitun, ez dakizet telesai online, eta horrela juten nintzen ikusten. Elegala zen. Bueno. Vale. Ez que, ikusle gonbidatuan ere, hori ikusteko modu horietaz ere aurrekoan edurne azkarat ere haitu zen, Martaz, pixka. Bai, gogoratzen naiz, plataformak baino lehen, eta telebista ondoren, hor ere izan nuela trantsizio bat, webgune desberdinetan, telesaiak ikusteko momentu hori. Eta egia da, ala ere nire telesaien afizioa, nahiko azkeneko hamarkadan nahiko afizionatu naiz telesaietara, unibertsitatean hasi zela, bertan lagun batek, nik Katalunian ikasi nuen, Bartzelonan, nire klaseko lagun batek erakutsi zidan Netflix zeukala, nik ez nekien. Netflix, zer zen. Ez nekien. Eta pixka horrela, hasi nintzen ikusten. Ondo. Eta hor plataformetan, lehenengoa gogoratzen zea, zen izango zen, igual ikusko zen? Lehenengoa ez dakit lehenengoa Netflixen izango zen, ze gogoratzen naiz bere nire lagun honen kontuarekin ikusten nuela, hasieran. Baino, esango nuke benetan ikutu didan lehenengo telesaiak izan direla bai Game of Thrones, eta baita ere The Leftovers. Eta bi hauek HBO plataforman ikusi nituen, ez dakit etzan denbora asko pasako, Netflix ezagutunetik HBO-ra, baina horiek ditut gogoan. Berrian irakurtzen zaitu astean bitan, eta HBO-iko telesaiak deixente aipatzen dituzu. Ez nire ustez, HBO-k dauzkan telesaiak, oberenak, ez dut esango oberenaz, ez dakite, baina oberenetarikoak bai. Bertan dagoen telesaien kalitatea, behintzat nire gustuekin bat egiten dute. Adibide gehiago jarriko ditugu, The White Lotus? The White Lotus, asko gustatu zait. 3 denboraldiak ikusi ditut, eta laugarrena ere ikusiko dut. Gogoratzen naiz, hasi nuela ikusten pixka bat, The White Lotus mania hau, hasi baino lehen. Eta, nire denboraldi guztukena bigarrena da. Italiakoa, Siziliakoa. Dudaik gabe. Nortzko pertsonaiak, gidoia, dena, iruditzen zait, 3 berena dela. Beraz, orain laugarrena Frantzian grabatu behar dute, okerrez banago udara honetan, ikusiko dugu, baina nik uste zaila dela bigarrena superatzea. Ikusiko dugu. Beste bat HBO-koa agian galdetuko izut, nire asko gustatzen zait, baina ea zer esaten zu. Succession. Momentuz, nire top bat edo bian. Bai, goran. Bai, oso goran. Lehen, komentatu dugu esan dizut hain Breaking Bad ikusten ari naizela, pixkat berandu, baina Breaking Bad ikusten ari naizain, eta, karo, hor neukan Succession lehenengo postuan, lehenengo bigarren, The Officeekin talkan, asko gustatzen zaidan telesaia da. Zer daka Successionek? Harrapatzen duna. Pertsonaiak. Niretzako batez ere lauan aiarreben pertsonaiak, eta haien bilakaera, gidoiaz aparte, baina nik uste pertsonaiak nola landuta dauden, eta denboraldi guztietan nola ze bilakaera ematen duten, eta baita ere, ze mundutan dauden sartuta ez. Asko gustatzen zait, horrek harrapatu ninduen pixka bat. Introa ikuste dut ematen du Murdoch familia esan daitekela. Bueno, orain gainera atera dute okerrez banago, Netflixen badago dokumentala. Esaten dute Murdoch familian oinarrituta dagoen telesaia dela. Murdoch familia, Fox News edo Foxeko
bueno, pixka bat adibide hartuta. Ez dakit, esaten dute. Bai, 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 ez da. nik uste baietz. Hor zeo Nik zer uste egongo dut, da, bai. zeo zer badago, bai. Zeo zer egongo da, inspirazioaren bat egongo da. Seguro baietz, baina, bueno, muturrera eramaten dute dena. Bai. Bueno, eta azken denboraldiak dira, izugarriak netzako. Lehen batek aipatu digu, HBO ez daukala, eta orduan beste plataforma bateko beste telesail kutxunen bat aipa dezakegu, edo galdetuko izata bidez Amazon Prime Videoan ikusi daiteken Fleabag, ze esaten duzu. Wow, eske aigera hitz egiten ere telesail benetan lehenengo top 10ean dauzkadan telesailetaz. Bida, Fleabag ez nuen ezagutzen, aurreko, justo 2025 garren urte amaieran ikusi nuen. Hori baino lehen ikusi nuen Crashing, dala Phoebe Water-Bridge aktoreak, bueno, beste berak antzezten duen beste telesail bat. Baita ere, pixkat antzeko hau umorea uztartuz, suhiltzaile eraikin batean, hor okupatzen duten pertsona desberdinen historia kontatzen du, eta orduan, Fleabag ikusi nuenean, baita ere portada antzeko iruditu zitzaidan, pentsatzen nuen Crashingen hurrengo denboraldi bat zela, o beste, baino horren zerbait zela. Eta orduan, ezer jakin gabe, espektatiba handirik gabe, ikusi nuen Fleabag, eta iruditu zitzaidan, zenbat egi esaten den, eta zenbat, eta nola uztartzen diren hain gai delikatuak, edo nola lantzen diren horrelako gai hain delikatuak, gogorrak, umoretik, eta ze umore. Eta laugarren pareta puskatuta. Eta, bueno, baita ere, laugarren pareta. Gero, telesai batzuk saiatu direla berdina egiten, baina ez da Phoebe Water-Bridge. Fleabagen oso ondo egiten du hori, Oso ondo egiten du, gaina hor badauden momentu batzuk ez oso sutil egiten du, nik uste oso naturalki begiratzen zaitula eta zuria izaizu hitz egiten, eta hor daukan harremanean ez dut spoilerrik egin nahi, baina bueno, telesailan ezagutzen du oso pertsonai garrantzitsu bat, bigarren denboraldian, eta bera da bakarra konturatzen dena norbaitekin ari dela hizketan laugarren pareta hautsiz. Gero, adibidez duela gutxi Vladimir telesaia ikusi nuen Netflixen, baita ere pixka bat oinarritzen dela baita laugarren pareta hori hautsiz, eta bueno, nik uste ez dagoela Fleabag bezalakorik. Ondo. Vale. Gero galdetu nahi nizuke, nola ikusi dituzun telesailak hau da? HBO ere gertatzen da, eta beste telesail batzuekin astez-aste, astero kapitulo bat, astero atal bat, edo zuk danak errenkadan maratoia, ez da izen bat jarrai. Nola ikusi dituzu? Ni maratoiak esatze ditut. Benetan harrapatzen dauenean telesail batek, oso azkar ikusten ditut egia esan. Eta batzutan, bueno, lehen gehiago, lehen igual denbora gehiago neukan orain baino, eta denbora behar da azkenan telesail bat ondo ikusteko. Eta askotan, orain adibidez gertatu zait, industriren azken denboraldia HBO-n aterazuten urtarrilean, eta astero bat. Venga, saiatuko naiz agontatzen, dena atea arte. Zegero egia da, pixka bat aldentzen nahuela, astero atal bat ikusteak. Nahiago dut nik erabaki noiz ikusi zer eta noiz. Baina, bueno, egia da pixka eta arriskutsua dela baita ere. Azten zeanean hainbeste ikusten jarraian. Baina, bueno, ni errenkadetako naiz. Errenkadan, eta jarraitu ikusten, eta amaiera arte, eta bukatzen da denboraldia, eta burrengo denboraldia, eta orduan nire galdera da. Telesail batenean potentea zuretzako, zaudela erabate hor sartuta, bukatzen denean ze sentimentu da azkazu? Triste geratzen naiz, egia esan. Gertatu zait hau Successionekin, gertatu zait The Officeekin asko. The Office bukatu nunean, gainera ikusi nuen pandemia, ez dakit, post-pandemia garaian, baino COVID harrapatuta nengon. Bertsio jankia, ez? Bertsio jankia, bai. Michael Scott jankia, bai. Gaina humore Britaniarra gehiago gustatzen zait, baino
The Officek benetan harrapatu nindu momentu hortan. Mhm. Hori, gaina konfinatuta nengoen, ze COVID-a harrapatu nun, eta benetan hasi nintzen, gaina atal oso motzak dira. Bata bestean atzetik ikusten, eta bukatu zenean, esan unta hain ze, bizitza bat daukagu inguruan, ez? Goazen bizitzera, baina egia da, telesaiak gustatzen zaizkizunean, eta horrelako batek harrapatzen zaituenean, benetan sentitzen dezunean, pertsonaiak ezagutzen dituzula, eta gainera ez dakit barruan zaudela, normalean, bai sentitzen dut pixka tristura hori, Gero, nostalgiaz begiratzen diet. Eta, duela gutxi, atal batzuk hasi nintzen berriro The Officena ikusten. Baina, ez da berdina. Eta, gustatzen zait baita ere batzutan saiatzen naiz. Berze gomendatzen duten telesaionen antzekoak, normalean plataformek ere egia askotan gomendioak edo botatzen dituztela, ez? Telesaio baten antzeko historioak ezagutzeko, eta, honen antzekoa beste hau da, saiatuko naiz ikusten. Ez da inoiz berdina, baina, Bestela gaizka dago biratzeko. Gaizka ez gomendatzen. Hori da, bai, pixka bai. Bai, galdetu nahi nizun baita ere, hori, orain justu gaizka aipatu duela. Astean bitan idazten zutabe bat berrian ikusentzunezkoen inguruan. Bai. Zutabe horietako asko izaten dira telesaien inguruan, eta zemuz idazten, zutabe hori telesaien inguruan idazten. Eskerrak emango izkizut zuri lehenengo urtzi aukera emateagatik. Ze egia esan niretzako erronka bat izan da. Esan dizuan bezala ni oso telesail zalea naiz, eta baita zinema zalea, baina egia da telesail asko ikusitu dala azkeneko urteetan, eta azkenean nire idazteko ohitura hori pixka galduta neukan, baita ere horrela idazteko ohitura hori, ez? Nire abestietatik ez nuen hainbeste zutabe moduan idazten, eta baita ere, erronka polit bat izan da, hasieran ez dut gezurrik esango, lehenengo zutabe pixka kosta egin zidaten, ez? Baina oso polita iruditzen nahi zait. Baita ere, ematen didalako aukera, telesaiak beste arreta batekin ikusteko. Eta gero baita ere, nire euskera, hizkuntza hori berriro berreskuratzeko eta garrantzia emateko. Egia ez nukala ohitura hori duela asko. Orduan, eskerrak emate izkizu. Eta irakurri ere gehiago egingo duzu, baita ere. Noski, irakurri ere, bai. Nago pixka bat, hori berreskuratzen, behar bada unibertsitatea, azkenan unibertsitatea ondoren sartzen zera lanean, eta noski lanean idazten duzu, baina, pixka bat benetan gustatzen zaidan hori berreskuratzen. Ondo, gero, ez dugu hau aipatu asko, bakarrik hasieran zure aurkezpenean, musikak zarela, kantaria zarela, kanta konposatzen dituzu, eta orduan, ze motako telesaili jarriko zenioke soinuan da, ze kanta sortuko zenituzke, ze telesaientzat, hori galdetu nahi. Hor, duda pixka bat daukat, egia esan ze, nire lehenengo ideia izan da, White Lotus bezalako telesai bati musika jartzea, ez azkenan hain esanguratsua da, eta gainera identitatea ematen dion telesaiari. Baina gero egia da, bai sortuko niokela behar bada, banda edo musika sutilago edo intimoago bat, bestelako telesai sutilago edo txikia, ez dakit txikia edo, ez dakit intimoago adibidez, Fleabag izan daiteke adibide bat, eta baita ere etortzen zait burura beste telesai bat asko gustatu zitzaidan, hau ere HBO-n dago, Somebody Somewhere, komedia bat da, 3 denboraldi dauzka, oso komedia polita eta benetan ezakit iristen zaizuna bihotzera, eta horrelako telesai bati ere egingo nioke. Piskat intimoagoa, akustikoagoa. Ondo, hori musika. Bai. Eta lehen esan duzunez ere, horri da, zentala, gidoiak ere idatziko zenituzke, hola sortuko zenuke telesai baterako gidoia? Zegatik ez? Beti ondo dago bakoitzaren burua bere konfort
zonatik irtetea, eta egiten ari naiz baita ere idazten berrian, eta gustu hartu diot egia esan. Bai, atziko nuke, eta igual behar bada gidoia ez litzateke hain, ez dakit. Dauzkat pare bat historia gidoian eraldatuko nituzkenak. Baina ez dut inoiz probatu. Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Bai, ja pixkatenaka bukatzen jongo gea, eta aipatu dituzu telesail batzuk, baina derrigor, hola, esateko ikusleari. Gu ikusten ari dien oiei, hemen daudenei eta YouTubeko kanalean on daitezken oiei, zer Sara Azurzaren iritziz zein den derrigor ikusi behar den telesail? Eske bat bakarrik balego. Bueno, aipatu batzuk nahi daz. Bale, a ber, lehenengo esango dut Breaking Bad, txundituta nago, duela asko ez nuela horrelako telesai bat ikusten, berandu nator, lehenengo Pluribus ikusi dut eta ondoren Breaking Bad, duela asko ez nuela horrelako telesai bat ikusten, benetan hain landua, ematen dizuna denbora ikusle bezala atzean dagoen ulertzeko, kontekstuan jartzeko, baita nola egina dagoen, ezakit, iruditzen nahi zait, bueno, benetan dagoen telesaik hoberenetarikoa. Baita ere gomendatzen dut, behar bada aipatu ditudanetatik aparte Severance. Hori hain ez ikusten, orain. Ba, niri asko gustatu zitzaidan pixka bat. Hori ez dago HBO-n, hori Apple TV-n? Bai, hori da, Apple TV-n dago. Eta beste, nik uste dut fuerte datorren beste telesai bat dela. Bigarren demoraldia, normalean beti, ez dakit hor zalantza izaten, niri bigarren demoraldia askoz gehiago gustatu zait, lehenengoa baino. Eta uste dut, bueno, dakidan bezala, lehen hitzein dugun bezala, demoraldi gehiago ingo dituztela, baino benetan, bigarren denboraldia oso borobila da, eta izugarria baita ere gidoia. Eta hirugarren denboraldia ongo dela, ja badakigu. Badakigu. Ba, ea nolakoa den. Baina nik gomendatzen dut ikuslea ikustera benetan. Breaking Bad eta Severance. Zen gehiago? Girls. Bai, hau izan da nire beste komedia garrantzitsu bat, nire bizitzan. Girls Lina Dunhamen telesai bada. Ezak izan baden moraldi dauzkan ja, 5 edo izango ditu. Baina, bueno, kontatzen du lau emakume, bueno, lau neska gazte heldutze prozesuan dauden lau lagunen historioa. Ez da Sex and the City bezalako hain luxu zinguratutako telesai bat, baizik eta benetan emakumeok batez ere 20. Hamarkadan igarotzen ditugun, egoera desberdinak pantaileratzen ditu edo erakusten ditu, eta niretzako beste telesai oso garrantzitsu bat izan da nire bizitzan. 3 horiek orduan. Bai, gehiago esango nituzke ere bai, baino 3 horiek bai. Ba, justu 3 horietatik lehenengo biak aipatu dituzunak, Breaking Bad eta Severance, daude Santa Teresa konbentuko instalazioan, edo horta Sobijanaren instalazioan, eta hori ere oso gomendagarria edo nirentzat. Ikusi dut, irakurri dut, bai, uste eukeraz nago lau telesaien, instalazio pantalla... 200 pantalla, eta lau telesaien artean aukeratu daiteke, eta telesai horren atal bat, nola ere modu... Jun behar duzu ikustea. Jungo naiz. Bai, eta hor, sakatu ezakezu Severance eta Breaking Bad, eta beste bi topatuko dituzu. Ba, oso ondo, jarraituko zaitugu irakurtzen, astean bitan, berrian, espero dugu zure kanta berriak ere entzuna izatea. Ari zara, ez? Ari naiz, bai. Eta abisatu ere, kontzertuak, noiz dituzun? Ba, apirilaren 17an Basteron. Norbaiten kurbilu nahi badu. Hor, urrengo zita, Sara entzuteko, eta esan bezala berrian ere astean bitan. Mila esker denagatik, Sara. Zuri. Eta urrengo arte. Bueno, badakizu hemen Tabakaleran ere jarraituko dula egitarauak, beste 2 telesaien aurkezpenak izango dira, eta urrengo 2 egunetan ere, ostiral larun batean ere, ekitaldiz betetako egitaraua bada crossoverren. Urrengo arte, aio!